en el zeurtetan, en el 17. Osa, 1917an, ez da? Bai, abril. El día de la República. Pues, bida orduan bete biharrak. Eta horrengatik erraten dut ja bida. Zenide ginen eta polik samar bizi gare, bizi ginen. Denak ilak daude, ni bakarriken, apezatani gelditzen gara bakarriken. Osea, denak ilak dire uartea. Batek erraten zuen, hori da urartea. Zertaz da, ualdean urbilean. Eta hor, bertan, jaiotzen da, bueno, metro gutxikin, jaiotzen da el Bidasoa, de la unión del Ezkurra y del Baztán. Eta gure etxe onduan, hasten da el Bidasoa, que hace la frontera entre España y Francia. Urbilean, da Bidasoa hasten den ualdia. Ualdia erraten dugu, ualdiari. El río Bidasoa hasten da gure etxe onduan. Hor lehenago bizitu gara, eta horra ziren, bueno, eguldiek terribliak, hau, hasten zen handiken berze barridetiken eta onaino dena ualde bat izaten zen, haunditzen ziren denborian. Horten eginda haunditu. Baina hor izan du da, en el año 1912, botatzen zen en una tromba en Baztán. Eliza dena garbitu zen. Dena, zaindukta, behiak bere ganbeleekin, mueblik, bueno, izan zen ora Baztán erdiak harri zuen arek. Geroztiken ez da izan du olakoriken. Zen Elizondun emakume bat segun hil zen, zertaz, klaro. Eta gure itxin tokatu zen, dugu baserria hor behitin. Eta gotin, mendilin, bi bordatxugu. Eta behiak hartu, lotu, eta gure atautxi eta gure atxak ematen zein zuten gotira. Eta han eguna pasatzen zuten eta ja, gero bajatzen zen denborian berriz bueltan. Segun boando botamen zuten, nola heldu zen holko eguldia terriblea. Eta kuidado edukitzeko eta bazindakin eta denakin. Eta gure etxin ateriamen zuten behiak, 6 behitzen ziren, gure etxin beti 6 behitzen ziren, eta zerriak eta igual. Tumen zen aretxi bat, barrenean, marrumaka, klaro, ura alietzen zaion, eta gure atxak ezpentzakin ere, atautxi bai. Eta atautxi ezen alietzen itxera. Zeren, kanpoan, baitere eta bizuten zen zuten, baina ezen alietzen. Genien, alietu omen zen, eta omen zuten, oi, badugu aretxe behar nola ira marrumakan. Pues joanen naiz, eta oi nola joan behuzu, gure etxeko emakumiak, amatxi, nola joan behozuz, eta bai, nahi nik hau ez dut ola utziko. Eta igeri joan omen zen, eta katieteken lasatu, eta heldu omen zen, eskaleraino bere aretxikin. Baina hortan eskalera zen ez hola rebueltakin, hola batian. Eta zein zen behitiken altxatu. Eta etxizaion tokila. Eta gelditu omen zen, eta bueno, zuek egin fuerteko itiken. Eta Andriak, eta gure atxak ere bai hartuen, goitiken zapatzen, eta bertzik behitiken esto, ateritziren bizirik, aretxia eta atautxi. Eso fue el 2 de junio del año 1912. Zumbilean, oenikan akaso itzein da, raia beltza bat, eta Elizondun ere bai, raia beltza bat, hasta aquí llegó la inundación del 2 de junio de 1912. Koaretu ginen demorian irurtetara, venga, al colegio, unigarrez baino, al colegio. Eta ez. Han donezteben hori izan dugu apezak, eta denetiken hauniz gehiago, orai baino. Unun lagun bat, maestra zena, eta erraten zuen, ¿cómo se nota en Sant Esteban las monjas? ¿Cómo se nota en Sant Esteban las monjas? Una educación completamente distinta, eta señales zen los de la escuela y los del colegio. Eskolara zen gratis, eta berzia zen de pago. Zuten hauniz kobratzen, baina, eta erakusten zuten, nik egin nuen 3 años de bachiller, gero gerraletu eta dauz ere. Monja bat Pariskoa, eta arek egiten zakuten, arek beti ez zuten guzten solas egitera erdaraz,
bakarriken Frantza. Eta horrengatik ikasi gunuen franko poliki frantzesare bai. Dena. Historia, geografia, hori bino bekiago, gauzak con B y con V, ¿cómo se llama eso? Ortografía. Horai ez dut irakusten, ortografia. Ez dut irakusten horai, apenas, eskolan. Nuen nahi ikusten duzu con B y con V eta, uy, pero, ¿y qué? No, es que no tiene importancia. ¿Cómo que no tiene importancia? Eskola, neskanduko eta mutiko handoko. Bi eskola bat ziren hemen, zertarazten. En horrengatik galdu zen arras. Joan behar nuen de enfermera, eta banunik aprobatua para ir de enfermera en Santander. Baina, aletu zen gerra, ere aizpan bi lagunak. Eta bat zen hija del... ¿Cómo se llamaba aquella? Neizo lo dicen, bueno, Joan Zait, burua. Se han levantado los requetés en Pamplona. Eta nik erran nuen. ¿Qué será que se han levantado los requetés en Pamplona? Que son un... Bueno, dauz ere eta. Botari zuten el puente de Narlaza y claro, quitaron la comunicación de Navarra con Gipuzkoa. Botari zuten. Eta horko harriak dire, ekarriak salduak Doneste bara eta etxe bat egina. Eta botaute etxe hori. Eta zuretxon munduan bizitu zen, hil dire, denak. La viuda de Ruiz de Alda. Norzen Ruiz de Alda, estu nahitu binere, que dieron la vuelta al mundo en avioneta. Eran de Falange, esos no eran de Franco, esos eran de Falange. Zen horko neska batekin. Eta Iruñen, joaten baldin bazara Noain, al aeropuerto, hay un cuadro grande, Andrea, esposatu zen denborian, zen mediko egiten karrera Madrilen. Tordun han izautu zen zuten, eta etortzen zen Doneste bara, eta gerra hasi zen denborian fusilatu zuten hauen Alicante, con José Antonio Primo de Rivera. Andri horren atxa zen Azarola, eta zen ingeniero de canales y puertos. Osea, que Doneste ban izan duda jende inteligente haunitz, buru handiko. Kartzelian baziren zazpigizon. Baina zuten dauz ere, eraten zutena, oye, porque vamos a ser mejor si hacemos la guerra, porque le vamos a mandar al rey, eta errelkeri batzuko lata, sartu zuten baino. Bertzela guk bizila kolegion ekarri zuten mendiko de guerra, heridos de guerra, ginen laguntzera monjairi, eta lanekin beharrak itxiekoak. Nuen anai bat orduan ja kinta salietzen eta joan zen gerrara. Joan behar zen gerrara. Gerrara joan behar zen. Pasatu arras gaizki, bueno, claro. Hotza eta gozia eta zorriak eta dena horietiken. Baina, frente de esto, ez zaion tokatu, en Buitrago, en Navafría eta hor Madril urbilean, en la sierra. Eta hor hotza hundia, klaro. Eta 3 urte pasatu zituen, eta 3 urten burun bizirik etorri zen itxera eta dena kontent. Ez gu pasagiran ikusten gunuen, baina Donesteben ez gunuen izan du bakarken 13.000 bat ziren herrikoak, 13 mutililak. 13 mutililak bat dire herrikoak. Nork ez da oroitzen hemen gerra. Hemen ez baitzen gerra pasatu. Hemen pasatu ziren los de la guerra. Hemen gerrik ez gunuen izan du dauz zer hemen. Kamionak soldadukin eta hori ikusten gunuen, baina berzela guk gerra ez gunuen ikusi dauz ere. En Behobia hasitzen gerra, horrein hartin jo bai, lesakan ez zuten gerrik izan du, baina lesakatiken joaten ziren manduekin eta joaten ziren konboiez Gipuzkoara, Artikutzara. Hori, gauzonik ez, jendia zagon triste,